Haupa aspaldiko, abenduaren 7, Durangoko disko eta liburuen azokaren hasiera, egune, eta txoritxo batek esan da, zera, perretziko egite dauzen, eta, boletu zakete dauzen hobetu esan da, eta, bazpan, basotik bueltatxo bete emutie erabakiot, eta aurrekoan be egon ziren, baina guri nahiko freskoa da berez, eta euri asko zegoen, orduen lurre zegoen gauzan dirik emon. Baina ingoan ostera, hemen dau bat aporetardi janda, baina, badau. Eta gero, hemen, ederra, oso ederra. Sindo barriz, apure janda dagoanetik, baina, Eta, onduan, beste bat. Baliteke gehiago ez egotie, baina, eta beste bat, kontxo, ikusi bez. Baliteke gehiago ez egotie, baina, bintzet, abenduaran egoteko, eta ize gabonen zea bezperan, ederto. Hemen, zer badau, txikitsue, baina hortengo zer di janda dau, edo berdi, eta hor badau beste txikitsuet. Ez da, eta zikoan, apur janda dauelako, baina, hor gertuko da. Lehenengoak urkizen izen diez, gero aretsa Amerikarran, baina, guztial dute egon diez, eta bertan geratu dira. Eta oin, hemen zera, gaztaina arbolan, eta honek emoten deu perretxikoa ia zer dan. Wow. Ze ederra, eta ze zinjoa. Eta hemen beste bat. Eta kasu honetan, aretsak diez. Aretsak. Eta hobe ederra. Ikusten da. Dana diez edulizak, dana dikien marratxu, eta niretzat bintzat harrigarri izan da. Nuen itzoten, ez da inoen idinora. Ia beste bat dauen, baina, ez da, ez neuk izango kristona dela, baina oso politxo, eta muskaria be nahiko txu dau, orduan, baliteke hot zandirik etorri esien, apurre jarrepena gutie, ikusiko dugu, horrengo gunetan. Gauze da gorko lorpena. Eiz esan, ez zugeri, baina oso politiek, oso zinjoak, eta ikusiko dugu, horrengo gunetan ia jarrepena dekon. Eiz esan, arbola klase ize gehienetan, urten dure, orduan, ikusiko behinga Ia, urrengo batien gehiago dauen, eustantzien, ikusiko dugu. Ondo izan.